Ayama. Ayama. Police station. Beno, non egon ni. Non egon ni. Ai, zerrikeria hontan berriro ere. Berriro ere. Zerrikeria. Tarria pixa aixe daukat, Ezin dut kantatu. Kaneko alditan egin dudan gauza garrantzitsuenetariko bat eta ezin dut egin. Txop. Bizitza pixa gentzen dute. Hau botako zait? Nitaz nekatzen da. Nitaz nekatzen da. Joak endu didate. Haupa, ez dainu... Bai, aste hontan pixa denbora gehiago edukitzen ari naiz. Zer moduz hau dezu, por cierto. Eta, bueno, probesten ari naiz denboratxo hori. Bueno. Eta egia esan jokoa gogoekin hartu dut eta aurrera. Beste gorpua erori da, nonbait. Eta hola, xe. Xat... patxal nago, hori bai. Ez dakit zeo zer harrapatu dudan. Ez nago oso katoliko apostoliko. Baina tira. Inbat aldentzen bat eman naiz. Eta itzuli. Bi luzilo egiteagatik hori izango balit. Kaixo ate tijera. Hori izango balit. Eguraldia. Eske... minpillo bat egin didate. Oraingoan ere. Eta ezer gabe gelditzen ari naiz.
Ezer gabe. Hemen txosten hiru... Nire hiru laguntxoak. Aurrekotan eman diete. Nokatuko naute ba. Bat. Eta bi irabazi ditudan arren. Ia hortik erori naiz. Hortik ezin dut joan. Eta hortik. Mendik bai. Eta hemen amonatxoa dago. Baina amonatxoak ez dit ezer oparituko. Ajá. Bueno, erorrara bikaina. Bai, bikain. Zirkuluari eman diot korrika egiteko, baina ez diot albo batera eman, ez ezer, orduan... Bai, hori da ez nahi kutu ere egin. Orduan, ba... atzerako mugimendutxoa egin du eta pikutara joan. Nothing more, nothing less. Nothing more, nothing less. Laborantza pixkat ingo dut. Sartu atera batzuk. Behintzat, zera batzuk lortzeko, nola deitzen dira. Landare batzuk lortzeko, belar batzuk lortzeko, barkatu. Belar desientekoak emate dituzte batzutan, eta bai... Hauek ere bai... Ikusi duzuenez... Gora ez naiz igoko. Bueno, ez dakit orain agertzen den berriro... Ez da berriz agertzen. Hemen uste dut bat zegoela, ez? Nola baiteko
monstro txiki bat ematen dula ezpatak eta hobetzeko aukera. Sartu atera batzuk egingo ditut, eta igual ere horrek utziko dit mailaren bat igotzen edo 2800 behar nituen uste dut, ez maila zigotzeko. Ez ba naiz errati. Maten dit ez dakit zer del caballero. Akurraren puta. Desientek entzen diote. Hauek ere toke bakar batean akatzen ditut. Ezpata nahiko igota daukat. Caballero, crema caballero. Ah, vale. Pare bat gehiago eta 2800 edukiko ditut. Pasata. Baina ez dakit hau normala den joko hontan, baina niretzako estrategia bezala orain erabilgarriena iruditzen zait. Ez dakit ondo egiten ari naizen. Ez dakit akaso beste tokiren batera joan barko nukeen. Soldadoaren lotoa. Horrek ematen dit 2700, ahi gutxigatik. Beste bat egin behar. Denaen erreixena farmeatzeko ze atzetik harrapatzen ditut eta desenteko esperientzia ematen didate oraintxe bertan. Ez dakit zer da bakoitza 2 minuto. Horrela, hauek beti ematen dute zerbait. Hemen 24 dauzkat, orduan, nik uste printzipioz honekin ja maila bat igotzeko perfect.
gehiago, eta listo. 3600, nik esango nuke, honekin nahikoa dela. Behar dudanerako. Orain hemen objektu dezente dauzkat. Hemengo guztia ondo ez daukadana da. Loto hemorragiak eta veneno, baina gero dago loto de ez dakit zer plagarentzako, eta hori ezin dut kendu. Escudo de caballero, horrek behar du, eskatzen du 22, zertzen hori, destreza edo fuerza. Biratuko dut nere txuletan, simboloak apuntatu nituen, hori da, fuerzaren simbola, 22 behar ditu. Honek behar ditu 16, eta nik ditut orain, ez dakitzen bat, eta honek 6 bakarrik. Eta hemen daukat, hau ez dut jantziko. Guante de santo. Nik daukadanak gehitzen du resistencia fisika 32, hori da? Ez dut ulertzen. Putua ez dugu nahi. Bada ezpada bakarrik, hausten baldin mazaigu. 32 hori zer da? Ematen didan defentsa izango da, ez? Resistencia fisika, bale. Eta honek ematen dit 16, hauek sekulako mierda dira. Orduan ingoitu dena da, gorde. Hello again. I'm keeping it. Gauza hauek gorde. Fletxa perno kenduko dugu, ez naiz erabiltzen ari. Túnica fuera, guanteletes de santo fuera, botas de santo fuera, eta gelditzen era polain, nosekin. Resistencia a los cortes, la hemorragia, horrengo zutziko dut, horrela. Naiz eta ez naizen erabiltzen ari. Da malau. Eta uste dut ez daukadala nahikoa. Moko. Esango nuke ez daukadala nahikoa hobetzeko. Behar ditut 8 fragmentos de piedra dura hobetzeko. Eta bakoitza balio du 500, ez? Horrek esan nahi du direla 3500 behar dudana. Eta ditut 3600. Pues igual igo beharrean erasoa hobetzen dut. Nahiago dut hobetu arma, kentzen dut gehiago. Eta irakurri dut jokuarekin etortzen zitzean liburuzkan. Hau zen, ez? Hau norbait erosi.
Piedra dura hori da. Irakurri dut. Zazpi behar ditut. Hirugarrena lortzen dudanean, hirugarren mailara igotzen dudanean ezpata bastarta, posibleko dudala evoluzionatu ezpata edo hobetu ezpata beste modu batean, nun igotzen didan igotzen duen erasoa segunetan nire erasoa, pertsonaiaren erasoa. Behar ditut beste 500 igotzeko. Zer moduz norbait? Hemen ari naiz berriro ere ezpata hobetzen. Farmeito pixkat egin dut. Zera, belar pixkat lortzeko. Laborantza. Eta orain, 500 gehiago eskuratuko ditut gozetua galdu bada. Nere ezpata hobetzeko. 500ak hemen daude, baina hemen nagoelarik, akaso momentua da honi atzetik emateko. Ez dakidana da, merezi duen, jada honekin jarrita, beste lortu ditut 1000, beste 2 egiten baditut, maila bat ere igoko dut. Ezta? 500 gastatuta, eta horrela pixka gehiago txetatzen naiz. Gauza da, pentsatuta, hori, ezpata hobetzeko hurrengo momentua, nola izango den, baina bueno. Pentsatuko dugu eta igual gustoko dudan beste ezpata bat aurkitzen dut, edo beste arma bat aurkitzen dut, azken ez ditu denak probatu. Eta agian aurkitzen dut beste arma bat ola interesgarria, gustoko dudana. Zimitarra hori ere ez dut probatu. Nik uste bat gehiago egitea merezi duela. Eta hemen lortzen dudanarekin, behar ditut, 550 eta 2800 esan dut. Orduan eduki behar ditut 3300 punto. 1986 Atlantako Olimpiadak. 3800 behar ditut, bale. Igual irritan egin beharko dut. Nire arazoa ez ditu armak indartzen gero zerbait hobea aurkituko dudalakoan. Bueno, nik ez dut itxoengo. Azkenean estrategia bat behar dut hurrengo pantaila hori gailentzeko eta beno bat ira.
Gainera antzeman dute. Asko hobetzen dela egiten dudan mina armak hobetzen. Eta beste zerbait hobe aurkitzen badut, oso ondo. Azkenean bi arma eraman daitezke, ez? Pues, bat ondatzen bazait, beste erabiliko dut, eta bueltaka. Egia da ezpata hau atsegin dudala, 2900, baina esan dut, 3800 behar ditu dela. Beno, lortu dezakedana da ezpata hobetzea hori bai. Azkenean ezpata hau hobetu dut eta begira, pasatzen da 114tik 124. Asko zere boteretsuagoa da orain. Eta honek 3000 Thou seekest soul power, dost thou not? A ver. Then touch. Soul of the mind, key to life. Mira, gehiago pentsatzen nuena baino gehiago behar nuen. Igual da azken aldia igo nuena 1800 da piko zela. Eta orain 2000 eta piko, eta orain 3122, uste dut? Nastu nahi. Bior de los colmillos gemelos. 2122. Azkenean ez da gehiegi eta monigotea nahiko hobetzen du bira. Ia akatzen dut eraso bakarrarekin. 125 kentzen du orain. Leno 84 ziren. Eraso normal batekin. Laborantzak merezi duela uste dut. Dena den ez dut uste gai naizenik aurrean ditudan, espero ditudanak eraso bakar batez akatzeko. Baina, bai, desente gehiago kendu diet. Merezi du ezpatak hobetzea edo neri iruditzen zait, igual metodo hobeago badago. Eta gainera, pixat farmeitotxoa egin dut. Ei, Boletarius! Nola zen? Ostrava. At its peak, Boletaria was a grand kingdom. The king, his knights, and his subjects were modest and plain, but also steadfast and compassionate. In the distant southern kingdom, Boletaria was known as paradise on earth. But look at what has become of us now. I refuse to believe that this is what Father wished for our great land. Vale, eta beltzezko emakume... hemen dago. Bai, senyora. Zer nahi dut orduan? Nere ezpata ikusi nahi duzue. Erakutsi zure ezpata. Begira, ze vibrazio. Boterearen eskuratzean. Peso de equipo. Indarra igual da gehiago behar dudana, ez? Destrezak ere igotzen du erasoa. Eta Toma! Destrezak ere igotzen du erasoa. Eta orain ez nahi zoroitzen. Baina arko hau arkoak behar zuen
Ah, 80... Ez dut ulertzen. Nik uste dut arkoak zer behar duen. Hemen. Estadistika requerida. Eta hori izango da destreza. Txuleta behiratzen duen berriro. Bai, hori destreza da. Orduan, 10ko destrezarekin hartu dezaket arkoa normal eta kendu normal. Eta igotzen da nere mina Thou seekest soul batean. power, dost thou not? Then touch the deep soul of the mind, key to life's ether. Soul of the Bueno. lost withdrawn from its vessel. Erasoa pixkat igotzen dit. Strength be granted, so the world Eta, might bueno, be ez, made. egia esan, Art thou done? ez zait gehiegi axola. Punto hori en destreza. Orduan, ba, listo. Nahiago dut erasoa igo. Ez dakit, lehen egon du naiz begiratzen pixkatola jokuarekin zetorren gidan, eta... Baina bakarrik estadistikak eta hori. Osea, ze arma... ditudan armak eta nola... Polainez! Ditudan armak eta hobekuntza nola den, eta nik uste dut merezi duela punto bateraino behintzat armako betzea. Bitokekin jarraitzen ditutakatzen, baina, bueno, tira. Ez dago gaizki egin dudana. Haupa, ilargi... Double Polainez. Erasoko aldu. Gehiago kentzen die, eta hori raiatzen da. Eta badi joa. Oh. Benetan. Ba, hilko naiz, ez zaita jola. Ez zaita jola, hilko naiz. Dute zer gastatuko puntontan. Ez du mereziotan. Guztiz. Esan beharra daukat, gehiengotan ez dula minik ematen, edo niri ez didala minik ematen arima galtzea. Edukiko banitu 7.800, baina normalean zerbait handia gertatzen denean, orain arte behintzat, zerbait handia gertatzen denean, itzultzen zera Nexora edo, ez, boss baten aurrean edo Nexora itzultzen zera zuzenan, igual aurrerago olako gauza daude. Baina egia esan ez dit afektatzen psikologikoki, nola baita esateko, arima galtzea. Lortzen ditudan arimak lortzen ditudan arimak lortuko ditut berriz. Hau da, onaino iritsita lortu baditut 200 arima, onaino iristen aizenan lortuko ditut 200 arima berriz, orduan, bueno. Badakit ez dela guztiz egia, zer orain jo naiteke ona hartu itzazketa arima hauek eta ditut gehiago, baina, seriously, ez dira inbeste. Askoz gutxiago tardatzen dut, lehen jo naizen tokira farmeatzen. Iritsiko momentu mingarri hori zure bizitzan doble Polainez. Bueno. Imaginatzen dut.
Oraintxe bertan dizerdit. Atoz. Zubi muxura. Horaxe. Dolu fasen zaudele, me baiziko basa ez da pena. Agian. Bat ez da erori. Zorionez ez dait atzetik erori ez dare. Hori zen estrategia. Arrantza de txapela buruan eta ibili munduan. Envenenado, no. Va mierda. Horre ere neure burua utzi behar nuen. Zen azkan batean envenenatzeak. Okerrago da la plaga hemen dauden xaguekin, xaguekin, bai, arratoiekin. Apestado. Apestado. Eta ez daukate zer, orduan, hilkon. A ber, honi egin diezaioket. Bai. Igual urrengoan saiatuko naiz. Horren atzetik korrika egiten. Zuzenean beraren gana korrika egin, eta ea gaitasuna daukan niri emateko bere itxun beharrean. Manekin hilko nintzela, beraz. Baizera. Pozoya sí, soy yo, y yo sigo aquí. ¿Terrórico será? Bai. Pozo yo. Ostra, onain ez hori da, Neri jarraika. Hobeto horriltzea. Pues soy yo la que sigue aquí. Pues soy yo, te enveneno a ti.
Pixkat esku bakar nabil hemen, Eta nire respetua esku bakarrei, baina... Nahiko gaizki nabil. Hemendik korrika iristen naiz iskina hortara. Hemendikola korrika rollo banzai. Que guai, iristen naiz araño. Ez dut uste. Marta Sánchez, la que corre y baila. Uepa. Justo egin du bere mugimendu mierder hori. Bai. Santa Marchez. Eriocha. Aupazitalker. Beno, jokoari hola martxartzen, oitzen, eta bar. Laborantza pixkat egin behar izan dut. Ezpata hobetzeko eta estatistika pixkat hobetzeko. Bueno. Baina zonalde hontan gehiago faiatzen ari naiz saltotxoak. Salto asko daude hemen, erori naiteke infinitura. Ezera. Lauki zuzen gaude. Instituziona izango zen besuek izterrak eta buruek ebaitzi ebaie. Hori zera esango dut. Blade, The Edge of Darkness jokuan bakarrik. Ondo ezagutzen duzun Soulsen aintzindaria. Eta orain izurritearen esku. No. Izurrita la cantadora.
Jesus, nio zenbat jende zegoen hemen. Blade, ez Blade the Edge of Darkness bilatu joko bat de España. Izan zen bere garaian, irtentzenean, itzal efekto onenetarikoa zeukan jokua, ez bazen bere garaiko onena. Eta pixat, pues hori, honen itxura badu, egin batean, gauza da, ba, edo non gorde dezakezula partida azkenean ordenagailuko jokua da, eta gauzak errazten ditu, bino pasanei baduzu normal, nahiko joko zaila da, eta arroi hontan, ez? Eroi bat hartzen duzu, eta aurrera, olako tokitan, armak aurkitu, ba, arroi hontan, imaginatu. Oso poligonero. Y Zurrita la cantadora. Ein batian Loyolan. Ui, ama. Zondotorri zedan, erortzea. Horregatik gaur kuadrata eta laki zuzena gaude poligoneros totales, hori da. Polígamos. Kontu salto hiekin, bueno, kontu saltoak nerekin. Akatu note ba. Zergatik agertu dire lau derrepentean. Inoiz ez dire lau agertu. Poligamos lo que podemos. Bai, ni kapitulo batzuk ikusi nituen, zuzenekoan. Jokoa guai dago. Game Playa edo Joko Hondartza. Zainu herria zurekin. Ja, non jarri didaten. Almas recuperadas, 2. Ish.
Hoxe denak hilda. Asko zobe. Eta ni nabil DBH-ko erretzaile berekoiak bezala. Ez dut gastatu. Belar bat ere. Mira, berriro ere, Ez dut ikasten. Ez dut ikasten. Bueno, igual zonalde aldatuko dut, naiz. Zonalde aldatuko dut. Ez raiatzeko. No quiero rayar toda la noche. Aurrekoan egon du nintzen zeo zer berria kontatzearen. Raspberry Pi 5 daukat. Eta, bueno, erabili nahi nun, beste modu batera, erabili nahi nun Nextcloudeko zerbitzari bat sortzeko, baina igual darabidan bueno, ordenagailu hau erabiltzen jarraituko dut, osea, erabiliko dut Nextcloudeko zerbitzari bezala. Etorkizunean, darabilkidan. Sí, hombre. Daredevil. Eta Raspberry Pia erabiliko dut de Centro Multimedia. Eta instalatu diot BIOS, o Raspian, edo ez dakit nola ditzen den, dela Debiandik ateratako sistema eragile simplifikatu bat. Hemen ez gara atera jotekoak. Sendatu, bueno, pero atera jotekoak ez gara. Gerako kilten. Instalatu dut kodi baita ere, seriak. Eta, bueno, beste plataformak instalatu daitezke, eta bar. Nik normalean seririk ez dut ikusi, bino uste dut rendimiento atletiko hobeto seria jaisten ditut torrentetik. Eta uste dut hor sartuta rendimiento atletiko ondo jungo dela, eta gero batozera ere instalatu diot. Tera bateko M2 dauka, eta batozerarekin ideia da apikin bat aurrerago behingoz amaitzen ditudan arkade aginteak, eta lagunekin hor Samurai Shodown txapelketa bat egiteko. Eta bueno, hori arkade jokua, Metal Slug eta toda la movida. Raspberry Pi bat Home Assistant entzatu, zertako erabiliko dezula azkenen. Alde batetik dauka sistema eragilea, hor behintzat, noizean behin jarriko dut torrentetik deskargatzeko gauzak, kodirekin ikusiko ditut deskargatzen ditudan serieak. Bueno, nik uste
sistema eragile normaletik egin dezakeala, baina, bueno, pues ez, jo que se. Batzutan badaude doako plataformak kodin baita ere gauzak ikusteko. Eta bestea da batozera, osea, 3 sistema eragile ditu jarri dizkiot. Eta batozera dago pentsatua emulatzaileak sartzeko. Eta emulatzaileekin, gustatuko litzaidake pendiente daukadan arkade mandoak, arkade aginteak egiteko. Eta hoiekin, txapelketatxo bat egin lagunekin Samurai Shodown borroka jokora. Bueno, orokorrean jolastu arkade jokotara, baina tira. Shootema batzu pantaila zutik jarrita. Ostras, ez berditasuna, honekin. Charlotte oberena, Windjammers pike batzu, Windjammers baita ere. PC-en nabilen, oraintxe bertan. Ez. PlayStation 3-an nabil. Zauen mobiteko era ortopedigo haitxik. Bai, noski. Laguna etorriko zait, ara joaten baldin naiz. Ze hostia dau. Jamón sanguijuelo. Hor behiando. Bota garrintzen albotik, ez nuen ikusten. Ostras, ez dit eman de milagro,
¿Qué? Agatu Nova. Ez naiz ez da beraino iritsi. Probatuko dut. Probatuko dut ondoko pantailara joaten. Bale, pixkat aldatzeko eta ez raiatzeko. Naiz eta iritsi naizen horrera. Behar dut deskansito bat pantaia hortaz. Orduan, jungo naiz ontara ezagutzen dudala pixkat. Eta ojo, 70 kentzen nuen arkuarekin. Arkuarekin 70, 1300 zati 70, 1400 zati 70, hori zema da? 200. 200 bider 70, 1400, 200 gezi, eta akatzen dut dragoia, ez? ¿Qué me? Orain bai akatzen ditu dela toke bat, ez? Nabil bat ere ondo, Enabil fin. A ver, zakurrak. Zakurrak. Sekula bat eman ditu da. Zer.
Hemen nik bakarrik egiten dut barre. Uf. Ze benetan ez dela mugitzen hori. Nola ez zait ondatuko gero nire espata bastarte. Arrazoi daukazunean, arrazoi daukazuen. Ui. Gauza da, arkua jartzen detenean, bihurtzen naizela, bai ama. San Jakobo ustel bat. Bai. Nahastu naiz. Suprima. Akatu nago da neri. Tamalez, uste dut beste aldea hobea dela. Beste biak ez ditut probatu. Hemen beste pantalla dago eta ez dut probatu ez dara. A ber zer daukan. Probatzearren eta ez raiatzeko. Mendik 20 minutotara edo utziko dut. Eta nik uste pixka deskantsatu behar dela berdina egiten ez egoteko denbora osoan. A ber, zer dagoen hemen. Neko ondila da hori ere bai, Bizkortxo. Eskeleto metaliko hau. Hor beste bat. Atoz. Ostra, hauek entzen dute. Eta ez diate ezertxo ere ematen. Zonalde zailegia izango da, kaso? Hortik, eroriko naiz ez, seriotza. A ber, hori erakartzen duden. Ezpata duna hobeto erakartzea.
eskerrak 4 hostia ditudan oraintxe bertan. Ze de Montrea bereien buelta eta gira eta buelta horiekin. Aio, pelaio. Baina asko kentzen didate. Igual ona ez da etortzeko momentua. Nengoen ba, tramparen bat egon zela. No sé qué, Dios. Uy, pero este goian. Bai, ba. Oi, ama, bos bada hor. La bossa nova. Hau zer da? Banekin trampa bat zela, pentsatzen nun pasako nula albotik. Baina dirudienez. Ez da horrela izan. Goazen ikustera, era geldiarazi dezakedan honekin. Bai. Batzutan ahaztu egiten zait, blokeatu dezakedala. Atoz, atoz. Saiakera bat emango diot. Boss horri. Ara. Ez daba gaur nere eguna. Ez nintzen horitzen blokatu nezakeenik. Bat gutxillo. Asko ari naiz gastatzen.
Hori ezin da. Ekibin... Eta blokeatu dezaket ezpatarekin... Igual ez da gaiztoa. Kaixo. Horrek eraso dit ba. Edo zer, baiesta bat? Ez. Ez dator. Katxarrorrek bota dit zerbait, ez? Bai. La buena peña. Uchigatana. Uchigatana. Ta Uchikatana. Horrek bota dit bai. Berri horrek. Ibiltzen di joan bitartean, no problem. Baina katxarro horrek bidaltzen dizkit, ez? Ostra, toke batez takatu nau. Toke mau. Toke mau. Bueno. Itzuliko naiz beste momentu batean. Eskerrik asko. Mea probatzeko zen pixkat. Hello again. Lortutakoak hemen utziko ditut. Daukate zerola You handirik. have a heart of gold. Txuku. Eta zenbat behar dut urrengo mailarako, senyora? 3.386. Ba, nik uste urrengoan berriro ere laborantza pixkat egingo detela. Pare bat buelta, bost bat buelta. Hemen berotzeko, eta gero berriro itzuliko naizela ona. Ja, bosa sangijuela ikusi dudala. Baina oraintxe bertan nahiago dut deskantsatu. Ez dakit. Ez da momentua. Así que, listo ka listo. Hau albo batera utziko dugu. Abandonar partida, ok, gordetzeko. Hau patefe banijoa ja da. Baldago inor zuzenekorako. PlayStation 3 itzali. Lastima.
Eta inorrez baldin badago, zuzenekoan mila esker pasatzeten guztioi. Ez dainu ate, tefe, zital, ilargi, tasio, norbait, espero dut inorrez utzi izana, musu handi bat eta beste bat arte. Aio!